Kristuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Jesus jaunak hitzaren eta eukaristiaren maira dei egiten digu eta horretarako bihotz berri gaitezela eskatzen. Aitor ditzagun beraz gure pekatuak eta eska dezagun uste osoz jainkoaren errukia. Jesus jauna galduri zegoena bilatzera etorri zarena. Erruki jauna, Erruki jauna. Jesus jauna guztien erospenerako zeure bizia eman duzuna. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna zeure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzuna. Erruki jauna, Erruki jauna. erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, emaiozu kemena gure izate hauloni, egizu zure semearen ama goresten dugunok, beronen otoitzaren laguntzaz, atera gaitezela geure gaiztakerietatik, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidak izaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoloa Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, nik ezin izan nuen hitz egin espiritua dutenei bezala. Heldugabei bezala baizik. Kristau izatean haurtxo direnei bezala. Esnez hasi zintuztedan, ez janari sendoz. Hau hartzeko ez bainitzen artean gauza. Oraindik ere ez arete gauza. Gizagrinen menpeko izaten jarraitzen bai duzue. Izan ere, bekaizkeriak eta eztabaidak dituzuen bitartean, ez ote zarete gizagrinen menpeko? Ez ote duzue giza irizpide hutsez jokatzen? Ni Paulorena naiz, ni Apolorena, diozuenean, ez alzarete giza irizpide hutsezari? Azken batean, zer da Apolo eta zer Paulo? Zuek sinismenera ekarri zaituzteten jainkoaren zerbitzari besterik ez, bakoitza jaunak eman dion egitekoaren arabera. Nik landatu nuen urestatu Apolok, baina hasi jainkoak azarazi zuen. Landatzen duena eta urestatzen duena ezer gutxi dira. Axola duena jainkoa da. Azarazten duena. Landatzen duena eta urestatzen duena biak parekoak dira. Bakoitzak saria bere lanaren arabera jasoko badu ere. Gu jainkoaren lankidea gara. Zuek berriz, jainkoak lantzen duen soroa. Jainkoak eraikitzen duen etxea. Jaunak esana. Jaunari kanta ona baita, aindoa hundia bere betiko errukia. Jaunari kanta ona baita, aindoa hundia bere betiko errukia. Zorionekoa jauna jainko duen nazioa. Hark bere ondaretzat hautatu duen herria. Jaunak zeruti begiratzen du, ikusten du gizaki oro. Jaunari
munduko biztanle guztien gainean. Berak egin baitu denen bihotza, eta adi dago haien ekintza guztiei. Jaunari kanta ona baita, haino handia, bere betiko errokia. Alleluia, alleluia, alleluia. Behartsuei berri ona ematera bidali nau jaunak. Gatibuei askatasuna hots egitera. Alleluia, alleluia, alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintzat zuri jauna. Aldi hartan Jesus sinagogatik atera eta Simonen etxera sartu zen. Simonen amaginarreba zukar handi zegoen eta haren alde zerbait egiteko eskatu zioten. Orduan, harengana makurturik zorrotz agindu zion zukarrari eta sukarrak alde egin zion. Berehala jaiki eta zerbitzatzen hasi zitzaion amaginarreba. Eguzkia sartu zenean gaixoak zituzten guztiak, edozein zela eta haien gaitza, Jesusi eramaten zizkioten eta hark bakoitzari eskuak ezarriz sendatu egiten zituen. Askorengandik deabruak ere ateratzen ziren deiadarka esanez, zu jainkoaren semea zara. Jesusek zorrotz galerazten zion hitz egitea, bazekien eta Mesia zela. Eguna argitu orduko, atera eta bazter bakarti batera joan zen. Jendea haren bila zebilen eta aurkiturik eutzi egin nahi zioten alde eginez ziezaien. Baina Jesusek esan zien, gainerako herrietan ere adierazi beharra dut jainkoaren erreinuaren berri ona, horretara bidali bainau jainkoak, eta Judeako sinagogetan ibili zen berri ona hotz egiten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bederatzi urrenaren bigarren egun honetan Mariaren apaltasuna, humildadea gogorazten dugu. Eta dudarikan gabe, Maria da humildadean edo apaltasunean guretzat eredu, bera da apaletan apalena, zen bere apaltasuna perfektua da, bere humildadea perfektua da, bera dudarikan gabe, jainkoak pekaturikan gabe egintzun, graziaz betea dago, jainkoaren maitasunaz betea dago, eta benetan apala da. Apaltasuna izatea zer da? Apalak izatea zer da? Konturatzea gure txikitasuna, gu ez gerala ez zer da. Maria hola sentitzen zan. Maria sentitzen zan, txikilena, humilena. Eta ez etzekielako jainkoak graziaz betea zeukala, eta eman zizkion doai guztiak inori baino gehiago eman zizkiola, baino bera, graziaz betea dagoelako eta pekaturik ez dagoelako, badaki dituen gauza guzti horiek jainkoak emana direla, ez direla bereak. Baizik eta jainkoaren opari direla. Eta bere nahia da jainkoak eman dion guzti hori bestei ere eskaintzea. Horregaitikan Maria da apala eta humila. Badakielako bera ez dela ezer, eta dena jainkoari zor diola. Irudi bat erabiltzearren, Maria da
espilu baten antzekoa, baina espilu garbi-garbia da. Jainkoaren grazia, jainkoaren maitasuna jasotzen duna eta bestei erreflejatzen diona. Eta ez du berantzat ezer gordetzen. Dena da jaso eta eman. Eta horregaitikan da apala eta humila bere bizitzan. Guk, pekatari geranez, askotan ze gertatzen zaigu. Gure egoismoan, nahi izaten dugu jainkoak ematen dizkigun gauzak geure ganatzea, gordetzea guretzat. Edo gauza horietaz jabetzea. Eta hor dator gure pekatua, gure egoismoa. Horregaitikan guri kostatzen zaigu apalak izatea. Esaten dugu askotan, nik zer gauza egiten ditu da, ni ona naiz, nik hau egiten dut, nik, hor gure pekatua hor dago. Ez gehala konturatzen, daukagun guztia, egiten dugun guztia, jainkoaren doainez dela. Eta hor datoz gure izkanbilak eta gure pekatuak. Gaurko irakurgaian ere, irakurri dugu, San Pablo nola, esaten dienez, Korintoko kristau komunitateari hor zebiltzan burruka, ni naiz Apolorena, ni bestea Paulorena, zertan zabiltzate. Hemen ez dago ez bata Apolorena, ez bestearena, eta askotan guri ere berdin gertatzen zaigu. Nik hau pentsatzen dut, honen bezala, besteak hau pentsatzen du, besteen bezala, baina zertan gabiltza. Elizan denak Jesusen jarraitzaile gera, eta dena jainkoak egiten du eta Jesusek egiten du gure bitartez, baina gu ez gea ezer, gu zer gea, jainkoaren alangileak, zerbitzariak, dena jasotzen dugu, eta horregaitikan behar dugu apaltasun hori guk ere bai, eta hori eskatzen diogu Mariari. Apalak ere beti bilatzen du azken tokila, beti bilatzen du zerbitzatzea, besteen zerbitzura egotea. Ez besteak bakoitzaren zerbitzura baizik eta bere bizitza besteen zerbitzura jartzea eta bizitza entregatzea. Hori egin zu Mariak. Maria evangelioan ikusten baldin badegu ere ez da agertzen adibidez Jesus Jerusalenera sartzen denean eta han errege bezala aklamatua denean. Han apostolua dijoaz Jesusekin, baina Maria ez dagoan. Aklamazio hoietan, jendeak lehendabiziko toki hoietan. Maria, dudarik handabe, gero dago gurutzean, hor bai, Jesusen oinetan, han bai, han etzuna inork egon nahi. Edo denak abandonatu zutenean, han dago Maria. Maria apala da, azkenengo tokiak bilatzen ditu beti, zerbitzatzea bilatzen du beti. Hori da gure bidea baita ere kristau bizitzan, apaltasuna. Eta horrek ematen digu benetako zoriona eta askatasuna. Eskatzen diogu, beraz, egun honetan Mariari, eman diezegula guri ere apaltasun hori, hala izan dadila. Zenideok, zuzendi ez daizkiogun jaunari gure otoitzak harritokietako Maria Virginia ospatzen dugun egun honetan. Elizaren seme alaba guztiek, jainkoaren amarekin bat eginik, jaunaren handitasuna goretsi eta harengan postu daitezen. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jaunaren errukia bere fededunen gana iritsi dadin eta gizalde guztiak postu daitezen. Jaunak Mariarengan gauza hundiak egin dituelako. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jaunak bere besoaren indarrez gora jaso ditzan ezerezak. Ondasunez bete ditzan goze direnak. Eta lagun biezaio bere herriari gure arbasoei hitzeman bezala. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Bere ama erregina koroatu duen Kristo jaunak, guri ere eman diezagun egun batean, munduaren hasieratik prestaturik duen erreinua. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zure semearen ama egin zenuen Maria Virginia entzun gure otoitzak eta egizuaren laguntzaz parte izan dezagula egun batean betiereko zurionean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
guztio batean Eliza osoaren opariak goikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, egizu sakrifizio honek eskaintzak zure grazia lagun bihur gaitzala zure semearen ama goresten dugunok, zuretzat betiko opari bizi. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin ora bilotza jauragan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri kantuz aitortzea miragarria zarela zu santu guztien ospean. Eta batez ere Maria Birjina doatzuaren oroipena ospatzen dugun egun honetan. Zure maitasuna gorestea, haren eskerronezko kantu berarekin. Egia da bai, handiak egin dituzula mundu guztiaren alde, eta gizaldi guztietan zabaldu duzula zeure errukia. Zeure mirabearen ezerestasuna ikusi eta haren bidez gizadiari eman diozunean duaren salbatzailea, zeure seme Jesukristo gure jauna. Honen bitartez zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti posez elkarturik zure aurrean. Onar ezazu jauna haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zero goienetan. Zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana, osana, osana zero goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, osana, osana zero goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera hasi joala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, palondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, dunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Ogi ardo hauek hartzean, zure heriotza dugu aitortzen. Zo jauna etorri artean.
Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez saldarean zeure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, mundu honetatik, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta gaur gogoan ditugu, bereziki, Jesus eta Arantxa, Jose, Mariano eta Maritxu, Juan Jose, Manolo eta Ana, eta Zuleika López familikoak. Eta hildako guztiak aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkiguarren guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, zango izan zure izena, egon zure erreinua, egin bere zure naia, zerua bezala lorrea Eragaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, iko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregitza, zurea kospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiozue pakea elkarri. Jangoiko haren bildotzea, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, jangoiko haren bildotzea, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna,
Una hemen jaungoikoaren bildotzo, na munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak, jauna, Jauna, ni ez nire naiz inor zure zure etxean etxean sartzeko, baina baina ezazu ezazu hitz bat eta hitz bat zara. eta sendatuko nahi. Egin dezagun otoitz. Betiko salbamenean parte hartzea eman diguzu, jauna. Egizu zure semearen amaren oroipena egiten ari garenok, ostu gaitezela zure graziaren beteaz eta zuma dezagula, gero eta indartzuagoa dela salbamenak gugan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Edenka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak